Ba, begira, diskurtsoak irakurtzean oso oso, bueno, nervio asko ematen sartzen dizkizu gorputzean, alaitasuna, baino gehien pentsatzen deguna da nola prestatu, eta nola itzegin. Gainera ere bai, kanbio bat da, izatea, orduan, pues ere bai, diskurtsoak irakurtzean oso zerbait berezia da zuentzako, zeren, bueno, gauza aitzindari edo desberdin bat egingo duzuelako. Prest zaudete erronkari usteko? Bai, asko ensaiatu dugu eta asko gara prestatzen, osake hori segurtasuna ematen digu. Osake, bai, prest gaude. Okerez banago zuek protagonistak izango zarete egin batean hiritarrak zaretelako, eta karrozan okerez banago zuek jungo zarete ere bai? Bai. Bueno, karrozarena ezagutzen duzue, badakizue nola izango den, esan dizuete, imaginatzen duzue ze izango den eguna? Ez digute zer esan. Ez digute, karroza bai ikusegu argazkita, baina ez digute zer ez esan nolakoa izango den ez da ezer. Eta guna pentsatzen dugu, pues izango dela ume pila bat guri begira, dena guri arreta jartzen, eta pues, jendean lagutu dugu guztien. Eta oso no pasatzen. Eta azkenak aterako zarete, baina espero duzu jendea ikusten egotea, ezta? Bai, bueno, beti bezala, azkenak gara, osake, 15 minuturen gatik ez da zer portatzen.